Nik transmititu nahiko nuke egin daitezkela norberak amesten dituen gauzak. Tokatu zaigun panorama honetan gure ibilbidea edo gure ekimenak saritzea uste dut beharrezkoa dela. Oso pozik, inspiratzaile izan da niretzat ere, sari bat jasotzea ez. Agerikoa da diru kopuru kantitate bat ematen digutena, baina horretaz gain eta uste dut igual hori baino importanteagoa izan daitekena da aukerak ireki ditzakela edo igual kontaktuak edo sareak bultzatu eta nolabaiteko zilegitasuna ematen digu guri, gugan konfiatu nahi duen norbaitentzako, ez? Gizarte antropologiako gradua egin nuen, orduan beti interesatu izan zaizkit gizakion gaiak, ez? Edo gizarte mailan gertatzen zaizkigun gauzak, txikitatik idazten dut, marrazten dut, antzerkia egiten dut, batez ere antzerkian ibilia naiz, antzerki fisikoa egin izan dut, eta gero arte terapian espezializatu naiz, niretzat artea terapeutikoa dela konturatu nintzelako, eta batez ere egon naiz arte terapiako tailerrak ematen, eragile sozial ezberdinekin, eta pixka bat bidea egiten, ez? Eta nire aspirazioa da artista edo sortzaile edo arte bitartekari moduan lan egitea eta hori nire lanbidea izatea. Bururatzen zaizkigun ideia horiek lurreratu ahal izateko eta proiektuak edo planak egiteko benetan.